Aurrez aurreko eta gertuko elkarrizketak egiteagatik da ezaguna urranditan saioa, baina orain konfinamendu garaian ezinezkoa zaie etxe joatea elkarrizketak egiteko. Hala ere, erabaki dute saioarekin aurrera jarraitza eta modu diferente batean antolatu dira. Etxetik ari da Xabier Madariaga elkarrizketak egiten Skype bidez eta herritarrei eskatu diete beraien esperientziaren berri jasotzen duten bideoak bidaltzeko. Hori nola egin duten? Irati Alkorta produkzioko kideak, Xabier Madariaga aurkezleak, Usua Garin zuzendariak eta Odi Zambrano editoreak azalduko digute ondorengo elkarrizketan. Lehenbizi aurkeztuko zaituztet, hemen ditugu raunditan saioko lantaldeko kide batzuk, edo bueno, errepresentazio txo bat, daukagu, Irati Alkorta, Xabier Madariaga, Usua Garin eta Odei Zambrano aurkezle, zuzendari, produkzio eta edizioan aritzen zeratenak. Astearte gauean egin zenuten urraunditan, bueno, konfinamendu garaian, pixka bat moldatu zenuten, ezaki bazenuten beste gaien bat buruan eta erabaki zenuten egoera ikusiala aldatu behar zala eta gai horri heldu behar zitzaiola konfinamendutik, egoera kalabeharrezola eskatuzun etxetik egitera, ezakit nundik sortu zen ideia edo nundin norakoa nola izan zen. Bueno, guk berez gure lanekin aurrera jarraitzen genuen eta ikusita, krisialdi honek nola izan eragiten, taldean erabaki izan altzuenak behintzat bere etxetik lan itea. Eta claro, horrek guri zailtasun bat ekartzen zegoen da zan, ezin genuela gure grabazio rutinekin aurrera jarraitu. Orduan, buruan genekan edo genezkan gai horiek alde batea utzi genitun eta seginan pentsatzen guk gure etxetik zer dakabitia eta nola. Eta bueno, aurrenengo saio hau izan da lehen emaitza. Piskat esperimentala izan da guretzak ere bai, alde batetik Xabi, bere etxetik, Skype bidez, eta bestetik jendeari eskatu diogune laguntza guzti horrengatik. Eta ea, bigarrena, nola ateratzen den. Nik uste hasieratik, ikusi genuen, lana ziren debekuak eta debekuak eta debekuak, ez? Eta bueno, debeku horiek iritsi aurretik ere nik uste nahiko argi geneukala sei pertsona furgoneta batean etxez etxe ezin ginela ibili. Egoerak hori etzuela baimentzen, ez? Etzuela usten horrela segitzea. Eta orduan ibili ginen hor asteburu batean bueltak ematen eta zer egin dezakegu krisialdi hontan? Nola lagundu dezakegu krisialdi hontan? Eta hor pentsatu genuen, azkenean jarriko gara herritarren zerbitzura, ez? Isolatutako etxeak dira non nahi ditugunak, arratsaldero sortzietan irtetzen direnak balkoira euren artean komunikatzera, behar hori dagoelako, ez? Orduan zergatik ez dugu guk ere horrelako zerbait egiten. Eta hortik sortu zen, deialdia egiteko ideia hori, ez? Jendeari eskatu, euren etxeko bideoak eskatu, eta horiek batu, gero, eduki interesantea iruditzen zaigun eduki batekin, eta bueno, kolas hori eginda, genean sortu da, konfinamenduan egin dugun lehenengo urranditan. Ezakite, bueno, WhatsApp zenbakioa zenuten bideoak eta bidaltzeko, ezakit jaso ez zuen, bideo asko jaso ditu zuen, ibili behar izan zareten jendearen atzetik, ezakit produkzio aldetik horrek ze zaintasun euki ditun, edo errexea izan da nazkenean jendeak parte hartzea? Egia esan, ni nau WhatsApp zenbaki horren atzean, bideo guztizen jasotzen, eta hasierako egunetan, kriston bombardeo egon zan. Igual guztia ez dakit, baina 30 bat edo bideo lehen saiorako jaso ditugu, eta orain ere, bigarren saiorako ere jendeari eskatu dizkigu bidizoak, eta ja gaur goizean, piztu duten almobila, beste 10 bat edo badaude. Orduan, jendeari da nahi du parte hartu eta bere alea edo, jarri. Xabier, zu, urraunditanek baduka agian berezitasun bat dala, gertuko elkarrizketa horietan sortzen da giroa, ez? Ez da berdina izango aurrez aurre edo parez pare elkarrizketak egitea edo Skype bidez, nola mantendu ere saioaren esentzia hori edo? Ez dauka zer ikusirik, baina ez bakarrik urranditan, nik uste kasetari guztiei gustatzen zaigula elkarrizketatu aurrean izatea, zuri ere seguru gustatuko litzaizuke gudanok aurrean izatea, eta ez dakit interakzio asko zer
politagoa da, ez? Eta pertsona batek zer sentitzen duen eta zerrez eta bueno, nik uste askoz ere politagoa dela aurrez aurre egotea. Eta horrek zaildu egiten ditu elkarrizketak, baina bueno, nik uste ulertu egiten dela. Telebista egiten ari gara, baina virusaren kontrako gerra garaian, ez? Eta orduan ikusleak inoiz baino gehiago ulertzen du, bueno, ba Skype erabili behar bada, Skype erabili behar da. Eta konexioak ez baldin badira oso onak, ba ez dira oso onak. Zergatik? Ba ez dugulako nahi virusa zabaldu, ez? Eta nik uste ikusleak ere inoiz baino gehiago ahalegin hori baloratzen duela. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta bueno, hori lehenesten, ba aurrera atera ditugu ahal den moduan elkarrizketa hauek eta bai, egia da, adibidez Eiderrekin, ez jo, Eiderrek atzo ikusi bazenuten, asteartean ikusi bazenuten urranditan Eiderrek kontatzen duena benetan gogorra da, osea bizitzen ari den guztia egun hoietan bere etxean bakarrik aita nola galdu duen, aita bakarrik nola utzi duten. Gustatuko litzaizuke bere aldamenean egotea, besarka handi bat ematea, eta ez dakit, askoz ere hotzagoa da pantalla baten bitartez guzti hori kontatzea, ez? Ba bueno, horrela egin behar dugu eta moldatu behar gara. Garai hauek dira, dana surrealista da. Bueno, Eiderrek bizi duena askoz ere surrealistagoa da eta askoz ere gogorragoa. Gurea elkarrizketatxo bat besterik ez da Skype-ez, ez? Bueno. Eta Odei, Xabierrek aipatzezun alde emozional hori edo human hori, baina teknikoki ere zailtasunak izango ditu, aipatzezuen Skype-a, konexioaren, bueno, momentu batzutan moztu daiteke, ikusleak ulertu behar du, baina azkenean telebistan emititzen ari da programa bat, eta behintzat kalitate minimo bat behar du hori nola, ezakitzen zailtasun ditu horrek edo nola bermatu hori. Bai, bueno, Xabierrek esan dagoen moduen ikusleari eskatu diogu ez esfortzu bat, azkenean guk bebai emondotzugu garrantzi gehiago, ba, edukiari kalitateari baino. Eta orain garrantzitsuena da, ba, hori, Xabierrek esan duen moduan, ba, ikuslearen gana heltzea ahal den moduan. Eta, bueno, ba, guztiokita esfortzu handie, eta, bueno, ba, gauza batzuk, ba, bidean dutxiz, eta horietako gauza da audioa, Skype-en bidez, irudiaren kalitatea, eta lere, bueno, ba, gabi saiatzen ez, apurtzu dut, bueno, ba, gure baliabideak, ba, bueno, ba, liketa, kalitate, ba, hobeagoa. Eta atzokoa bakarrik ez, asteartekoa bakarrik ez, datorren astean ere hola segituko duzu eta jakintzazue, bueno, noiz itzuliko garen normaltasunera, orain bai, zuen esperientzia propioetatik nola izaten ari da, lan egitea, etxetik, batzuk aurrekin, beste batzuk ez, espazio bera konpartitzen. Bueno, gure kasuan, gu bi pertsona bizi gea, 40 metro karratutan, eta aste honetan ni bakarrik nago, baina aurreko astean egonea bat lanen, eta bestia ez lanen, etxen, hola. Orduan, espazio kudeaketa nahiko komplikatua izan da. Eta gero zu komentatu dezuna lehen, ez? Esperientzia hau berria da neinean, ba, azkenen goiziko behatzetatik, ba, mugagabe, zaude konektatuta korrarekin, ordenagailuakin, orduan, hori nahi pixka gogorra izai diten. Gainera, karo, hau berria da, oso azkarriten aigean saio batzuk dira, orduan, ba, bueno, ba, ez dago ordutegirik lanerako ere. Orduan, ba, bueno, nik usten dut, honi kaio harrapatzen badiogu, azkenen alko ditugula markature bai ordutegi batzuk, baina oraingoz behintzat, libre, gaueko aparterritan hor gaude. Eta gero, nahi hasi eran ere, ba, bueno, zuzendari bezala, ez taldian antolakuntza aldetik, ba, pixkat komplikatu hain zait, ze WhatsApp eta horrelako tresnak komunikatzeko dira, baina batzutan inkomunikazioa ere sortzeu ez, orduan gaizki ulertze pila badaude, eta bueno, talde ez gara hola oso talde handi bat, baina bazkenen amaika bat badea, ez, orduan danok ondo elkar ulertzeko eta danak egoteko sintonian, ba, ba, bueno, baina horrengo astia izan da, nik uste bigarrengo honetan asko sobretu hain da. Bigarrengoan, hobe. Eta ja, oitzerako ja bukatu da, konfinamendua. Bai, ja, zunogunerako ritmoa ja, ja berriro redakzioan gaude. Nire uste zaiena da, bebai, oza, gogorra nahi teniatena da lankidekin ez egotea. Ze, azkenean urran ditan, ba, oso ondora maten gara danok, eta horrek ere, bastakit, egunerokotasunean ez egotea lantalde guztia zure ondoan, eta ez dakit, arraroa da.
arraroa da. Eta beti joan barzara pertsona bateri esatera komunikatzera gauza bat, baina igual erredakzioan beti da ideiak bota eta jende badago hor zuri entzuten, baina hemen da como ba bueno, ez dakit, besteen pertsonalki besteen bizitzak eta ez dakigu zelan doazen. Bakarrik egiten dugu berba lan egiteko, baina beste harreman guztiak ba ez dakit otzitu indira nire ustez. Nik uste dut hartuko dugula furgoneta eta erredakzioa hartuko ditugula inoiz baino gogo. Ja, bai, uste dut, eh? Baina, bueno, hori dan moduan, ez? Eta gero, guretza, klaro, guretza da bi etxean, gehi bi ume, izaten ari da intenso ez urrengoa. Hora etxe bertan, enkantak era entxufatu ditut, beste lau ezingo nuke, eta euren siestak aprobetsatzen ditugu, oraindik ere, zorionez, bi orduko siestak botatzen dituzte, iruetatik bostetara, eta tarte horiek aprobetsatzen ditugu, ba, Skype grabazioak egin ahal izateko, bestela ezingo genuke eurekin egin. Baina egia da ere, buelta ematen ari naizela, eta ikusten ari naiz, ikusten alde positiboa, ez? Eseritzen garen bakoitzean dano jatera batera, pentsatzen dut, bizitzako ze beste momentuk oparituko zigun hau, etzan egongo bizitzan beste momentu bat, non gozaldu, bazkaldu eta afaldu dano batera, osea, denbora pillo bat oso intentsoa bai, baina denbora pillo bat ari gara pasatzen elkarrekin, gainera klaseak ere ematen diziogu umei, eta bizitzako beste momentu batean ez genuke izango, ez? Ba, bueno, ba horrekin gelditzen naiz. Ba, nik eskerrak ez dituela omerik, zaio egitean, eta oin, bueno, gauzen momentuan oso zaila da, ebizinho aldetik, zen nik nire ondoan beti gidoilaria eukiten dut, eta zuzendaria beste aldean, berarekin edukia lantzen, eta orain nik egiten dutena da, elkarrezketa jaso, osorik bidali, gidoilariari, zuzendariari, berak tezeatu, nire bidali, azken nane, niretzat lan handiagoa da, baina, bueno, ba, oitu bar gara eta zaitu bar gara, bari, ba, ikusleari, ba, eskaintzen, ba, dekogun honena. Ba, bai, ez urra honditanen bakoitzak bere zeregina du, baina baita ere oso elkarrekin iten lan saioa da, zik ba, kez beteta dago dana, ez? Ba, lehen iratik komentatu du, erredakzioan perfil hau dago, edo hau, edo beste, eta une oro gaude, elkar, ba, bueno, bai. Elkarrekin lan egiten da, hori adibidez bain galduina. Mm-hmm. Ba, bueno, aldan hinen atzokoa txukun-txukuna juntzan, osea, que pentsatzen dut datorren astekoa ere ala izango dela. Eskerrik asko gurekin tarte hartzeagatik, plazer bat. Zaurre. Eskerrik asko. Oh.